Donostiako Elizbarrutuko Erlijiozintzian Goi Institutuko klausturak aurtengo ikasturteko azken bilera ospatu zuen. Bertan, Pedro Uranga heziketarako gotzain ordezkari izendatu zuten. Datorren ikasturtean ez da hezkuntza eskaintza akademikorik eskainiko, baina ikasleek gradu eta masterren mailarako lanak aurkeztu ahal izango dituzte. Gure persona migratuen pastoraltzako ordezkaritzak Santanderko Montekorban Elizbarrutiko seminarioan ospatu den Kristau bizitza eta misioaren astean parte hartu berri du. Leire Atxaga, gure Elizbarrutiko persona migratuen alorreko ordezkariak, presbiteroa jaunaren zerbitzaria munduan sailean parte hartu zuen. Geografikoki urrundo den sentiberatasun berbereko bi Elizbarruti, Raimo Goiarrola, Helsinkiko gotzaina, Fernando Prado, Donostiako gotzainarekin bildu zen. Proiektua gauzatu dedin, Caritas Gipuzkoa baliabide ekonomikoak bideratuz, Caritas Helsinki laguntzen ari da. Timoteo Monsenyorea, Erromaniako Eliza Ortodoxoaren gotzaina, Donostiako gotzainarekin bildu zen Ubako Eliza uzteko akordioa berritu eta ortodoxoen liturgia eta pastoral jarduerak aterpeltzeko. Bi elizen mezu argia, batasuna eta harrera partekaturiko keinu zehatzekin eraikitzen da.